Zer niretzako erakutsi beharriake benetan zer pasezan, ezta? Eta benetan hori pasezala. Eta hori euriri erakutsi eta jakinarazi. Eta zelan gaur egun, testigantzan bitartez horreitzik, testigantza dekoguz, erabili testigantza horrek, eta hori benetan pasezala. Ikaskuntza prozesu baten dauz, eta arlo desberdinek edo gai desberdinek landuz, ezta, euren historia eraikitzen joati ebe bai, ezta? Euren historia propioa eraikitzea.